Egun on guztioi. Buenos días, bonjour, bon dia, good morning. Arantzazuko biltzarraren 17. Euskaltzaindiaren 17. biltzarraren azken eguna dugu. Nik esango nuke egunotan hemen bizi izan duguna, entzun izan duguna, ikasi izan duguna, horren balantze egiteko garaia izango dugu Euskaltzaindian. Ni gaur ausartuko naiz balantze txiki bat egitea, labur bat, eta zuei azaltzea zein den Euskaltzaindiak hurrengo urtetarako duen bide horria. Bide horria, bide batez esan dezadan, orain dela urte bete eta erdila hasi ginen moldatzen, bestea beste zuzendaritza berria hautatua izan zenean, eta zuzendaritza berriak barne jardunalditan bere programa aurkeztu zuenean. Beraz, gauza berririk esango espadut ere, gauza batzuk bai, bide horretatik komeni da gizarteratzea eta komeni da zuen aurrean hain zuzen ere azaltzea. Baten batek galdetu dezake, eta gaur esan behar duzun horren titulua edo zein izango litzateke. Nik iparraldeko ark idatzi zuen bezalaxe, esango nuke orain arte egindakoari buruz. Eta jarraian egin behar dugunari buruz, titulurik laburrena eta esanguratsuena dela, obrak mintzo. Horretara gatoz, horretan ari gara. Eta gaur, esan dudan bezalaxe, balantze txiki eta labur hori egiteko orduan, hemen, gela hauetan entzun duguna entzun da gero, esango nukenik labur bilduz, halako osagai batzuk argi agertzen direla Euskaltzaindiarentzat. Argi agertzen da menderdi geroago, Euskara batuaren ideia, estandarizazioaren bidea, onarpen sozial zabala eta alderdi politikoa ikenduko diot, eta zibila lortu duela. Honetzia izan da. Beraz, eta onespen horretatik abiatuta, gure helburua dela atzo Patxi Zabaletak esan zuen bezalaxe, behar bada hemendik urte batzuetara Euskara batuaz hitz egitea baino, Euskaraz hitz egitea. Horrek, atzo Patxik esan zuenean, sekulako pisua dauka, sekulako esanahia dauka, eta horrek, azken baten, ekarriko digu estandarizazioaren ikuspegitik eta normatibizazioaren ikuspegitik normalkuntzaren bestelako zantzua edo bestelako aria. Hirugarrena esango nukenik, Euskara batua, eta hemen entzun duguna behin eta berriro errepikatuz, Euskara batua ondo uztartu behar dela tokian tokiko euskarekin. Ze esan nahi du horrek? Horrek esan nahi du Euskaltzaindiak estandarizazioa utziko duela Euskara batuarena eta buru belarri jarriko dela tokiko hizkuntzak eta tokiko euskarak estandarizatzen ez. Argi esan behar dut ezetz. Horrek esan nahi duena da, premia komunikatiboen izenean, Euskaltzaindiak behar bada, ikasi behar duela, ikasi behar dugula guztion artean, Euskara batu hori, deitzen dugun batu hori, eta tokian tokikoa egoki uztartzen, egoki estekatzen, lotzen. Azken baten, hiztun bakotxak, bereak balira bezalaxe, ikus ditzan alde batetik tokian tokikoa eta Euskara batua bera. Laugarrena esango nukenik, gizarteak ozen, argi esan digula, premia batzuk dituela, eta premia horiei akademiak erantzun bat eman behar diela.
Ez erantzun luze bat, atkalendaz grekaz, espada berehalako erantzuna. Eta berehalako erantzun hori ematea eskatzen dio euskaltzaindiari, hori ere nik uste garbi dagoela, baliabideak jartzea, erantzun horiek ahalik eta modurik egokienean, zabalenean emateko. Oraindik ez dut eskatu diru laguntza gehiago. Beraz, bide horretatik goaz eta 50 urte geroago, eredua finkaturik dagoen neurrian, badira gauza batzuk oraindik landu beharrekoak, esango nukenik guztion artean, berriz diot, ez bakarrik euskaltzaindiak, egin dugun euskara batu hau, baliagarri, onuragarri eta probetxagarri izan zaiola gure gizarteari. Seguru asko, kongresu edo biltzar honen kontua eta tituluak, arantzazutik mundu zabalera, askorengan igurikimen bereziak sortu ditu. Igurikimenak ondo daude, ekimenak guretzat asko zobe. Hau da, ekimenetan gauzatu nahi dugu. Eta horretarako jakina, hizkuntza politika hortxe dago, eta hizkuntza politikaren ikuspegitik corpus planning delako horretan hor gaude. Hor gaude, eta berriro ere esan dezadan, egunotan esan dudan bezalaxe, hor gaude, Iker eta Jagon. Ulertzen dugulako, corpus planning, hizkuntzari buruzko hain zuzen ere lana, bitarikoa dela. Eta estatusa landu gabe, korpus lantzea alferrik izan daitekela. Beraz, Iker Jagon, korpus estatus bikote horretan jarraituko dugu lanean. Jarraituko dugu lanean, jakinik, hain zuzen ere, estatusen aldetik gure lana zein den, eta gure lana askoz gehiago da biltze, foro, horlako sentsibilidade desberdinak batzen dituena, eta gero, proiektatzen dituena, bestelako ekimenetan, bestelako aurrerakuntzetan, eta bestelako errealitatetan. Behin eta berriro ari gara lantzen Euskal Herria osoan eta Euskararen esparru osoan, euskalgintzaren ari diren eragilekin, hitzarmenen bidez, lortzeko behar bada ofizialtasuna eta ofiziala ez den lekuetan, ofizialtasunaren lehen zantzuak moldatzea eta ontzea. Bitasun horretan, uste dugu guk, hizkuntza bera euskara hor dagoela, eta esango nukenik, kristal beraren bi aldeak, edo moneta txamponaren bi aldeak direla, eta batzen dutela euskararen mundu horretako kaleidoskopioa. Egin dezadan orain jauzi txiki bat, eta irakur dezadan Aita Bilasante zenaren testua. 1978 urtean, euskaltzaindiak bere urrezko estaiak ospatu zituen. Hori dela eta Arestik eskatu zuen batasunaren auzia erabakitzeko, eta hori egiteko biltzar bat, berariaz gai honi eskainia, egin zezala. Euskaltzaindiaren aginduz txostenak eskatu ziren, eta Mitxelenari egotzi zitzaion batasunaren aurreasmo orokor bat taxutzeko agindua. Guztio dakiten bezalaxe, biltzarura arantzazun egin zen. Eztabaida zaratatzuak egon ziren, batez ere ortografian H onartzeari buruz. Euskaltzaindiak erabaki zuen begionez ikusiko zuela letra hori euskal ortografia arruntean sarrera ematea. Istiluak istilu, 10 urte geroago,
1978an, Bergaran bildu zen beste biltzar bat, 10 urteko balantze hori egin ahal izateko. Dena den, eta hortik nik esango nukenik, gaur egunean batua ezagutzen dugun hori, hortik bideratu zela. Hortaz, nik esango nuke, bigarren aldi honetan, Euskaltzaindiak aurreko aldi batean, gerra aurreko aldian, Euskara batuaren edo Euskararen estandarizazio pauso garrantzitsuak eman zituelako, zoritxarrez gerra zibilak zapustu eta ondatu zituenak. Nik esango nuke, orduko hartan, orain dela 50 urteko espiritua berra hartuz, ordu hartan, diot, Euskararen batasuna, euskalkien artekoa, nahitaezkoa ikusten zela, Euskararen bizi iraupenerako Euskara bera debekatuta eta kolokan baitzegoen. Batasun horrek zekarren apustu jakina, Euskararen, euskalkien arteko osagai desberdinak hartzeko eta 3 alor nagusitan lan egiteko. Ortografia, hiztegia eta gramatika. Estandarizazioaren teoria orokorrean agertzen diren eremu jakinak. Corpus planning horren barruan. Eta baita ere, batasunaren subjektua, eragilea, egilea, akademia zela. Hala egintzen, eta nik esango nuke, 50 urte geroago, dinamika horrek ekarri zuena, lehen esan dudan bezalaxe, onuragarri eta probetxagarri izan zaiola euskal gizarteari. Dena den 50 urte horietan bestelako dinamikak ere agertu dira. Behar bada euskara batua euskalkien arteko dinamika hori gaur itxura aldatu da. Behar bada bestelako dinamikak ere agertu dira euskara batuaren arrimutan eta euskara batuaren hildotik. Hor daude, egunero erabiltzen ditugun hainbat lekutan edo hainbat alorretan hizkera espezializatuak, eta hor sekulako lana egin behar izan da euskara batua oinarri geneukala terminologia zentroetan, administrazioan, komunikabietan, unibertsitatetan, eta nik esango nuke baita ere, atzo entzun genuena entzun da gero lanbidetan. Beraz, egoera aldatu egin da, nik esango nuke zorionez onera etorri dela. Onera etorri dela, baina oraindik ere argi ilunak eta ongaitzak badituela. Ezaguna da, eta berriz diot, hemen, gela hauetan egunero agertu da, berriro ere, joven aurregiarrak egindako eskema, estandarizazioaren ikuspegitik, hautaketa, kodeketa, implementazioa, elaborazioa. Nik esango nuke gaur, bide horretatik abiatuta, hautaketaren ikuspegitik, euskararentzako hautatu zen eredu konposizionala, hau da euskalkien artekoa, ondo joan dela, eta bide horretatik jarraituko duela Euskaltzaindiak. Frogaren froga da azken baten gure hiztegia, gure Euskaltzaindiaren hiztegia. Lehengo gurean Baionan entzun genuen bezalaxe gainera, Tournier Lafitte hiztegitik lehenengo 10 hitza 9 Euskaltzaindiaren hiztegian daude. Ze proga gehiago nahi duzue. Hain zuzen ere, iparraldeko batek hala esan da. Beraz, modelu edo eredua hortik doa. Horrek ez dukentzen, eta argi esan behar dut baita ere, dialektologia landuko ez dugunik. Ari gara atlas egiten, eta guretzat hori zinezko oinarria, zimentarria da erabaki batzuk hartzeko. Kodeketaren aldetik, kodifikazioaren aldetik, esango nukenik, hori da behar bada nabarmenena, ortografiari buruz, oinarrizko alegina eginda dauela,
Falta dira erabaki batzuk, eta batez ere esango nukenik euskararentzako falta dela, eta hemen ere entzun dugu, eta Euskaltzaindiaren zuzendaritzak ere oso presente eta agerikoa dauka, ortotipografiari buruz jardutea. Eta uste dut, pausoak eman beharko ditugula bide horretatik. Sintaxiaren aldetik eginak izan dira, gramatika batzordean aldetik eglu direlakoak, eta pausoak ematen ari dira, eta espero dut mende horrenaren barruan, pauso horiek gizarteratu alizateko neurri handi batean, eta hortik aurrera ere abiatzea. Morfologiaren aldetik deklinabidea eta neurria handi batean, nik esango nuke hitzelkarketa eratorpena, lexiko irizpide, araua aldatu genuelako, gu geuk titulua emateko, eta hiztegian, nire ustez hiztegia behar bada, beste dimentsio baten, beste maila batean sartu dela azkeneko 2 urtetan, hemen Miriam Urkiak, ez dakita hemen dagoen, Miriam Urkiak azaldu zuen, eta, bide horretatik, gure hiztegia, Euskaltzaindiaren hiztegia, euskara hiztegia, hiztegi arau emaila, eta arau hitza erabiltzen dut bere testu inguruan, bestelan baten batek esango du, hasi daia Euskaltzain burua arau ez, mintzo, ez. Oraindik ez, gomendioak ere, bai ditugu. Hiztegiari buruz, nik esango nuke, gure erronka nagusiena dela Euskaltzaindiaren hiztegia aberastea. Baina aberastea, osatzea, zeren bidez. Ez bakarrik hitz berriak, adiera berriak, eta abar sartuz hori beharrezkoa da. Ez bada horretarako erabiltzen ditugun oinarriak horrekin lotuz, atzo ikusi genuen bezalaxe, eta iturri berriak gehituz. Orain arte, diakroniaren ikuspegitik orotariko euskal hiztegia badugu ere, korpusaren ikuspegitik 20. mendeko korpusa eta baita ere lexikoaren behatokia, zer esanik ez, lehengo, hain zuzen, hiztegi batuaren oinarrituna, ikusteko nondin ora, baina uste dut, hiztegi etimologikoaren lehen emaitza, laster izango dugula, eskura eta jakina. Eskuratze horretatik aparte, baita ere integratuko dugula gure webune horretan. Hemen dago Joseba Lakarra, eta pentsatzen dut holan egin du, esan ez, ikusiko dugu. Nik uste dut esateako holan gizartearen aurrean esaten baldin badiot indar gehiago egiten dio dela. Bakizu, nik baliatu behar ditut aukera guztiak. Nire ustez, hiztegiaren aldetik gauza gehiagorik esaterik ez dago, 6 hilabetetik 6 hilabetera han etortzen gara, bakizu, gure 9 urrenak arantzatzun gaudela egiten dugu, hiztegiko 9 urrenak, eta, aurrera bagoazela. Jakina. Horrekin aparte, horrekin batera, esan nahi dut, eta oso argi esan nahi dut, Euskaltzaindiak ez diola uko egiten lexikografia espezializatuari. Ez naiz hasiko bereizten lexikografia espezializatua eta terminologia. Hortaz hitz egin dezakegu, luze eta zabal. Horti datoz, atzo entzun genuen bezala, lehenengo egunen entzun genuen bezala matematika, fisika, astronomia, juridiko parlamentarioa, eta abar. Daukagun egoera daukagulako, eta hiztegi juridiko parlamentario izan da sekulako aukera, guztiok batera lan egin ahal izateko, guztiontzat, helburu lexikografiko interesgarri eta onuragarri baten mesederako eta alderako. Onomastika eta exonimia. Zuetariko batzuk dagoeneko pentsatu dute, abai, Pertsiako erregen euskal izenak jakin bakizkigu, baina behar bada beizamaren mikrotoponimia ez dugu egin. Lasai. Zan dut, bibiak egingo ditugu. Exonimiaren aldetik, nik uste hemen daude Alfonso eta Xavier, lan iaia agortu dugu. Uste dut, geratzen zaizkigula sateliteak edo lako bat izarrak edo, gauza txikiren bat. Baina, importantea, mundu zabalera goazelako, arantzatutik. Onomastikaren ikuspegitik,
lan handia eginda, gu beti ulertu izan dugu estandarizazio prozesu horretan, onomastika, bete-betean onomastika esaten dut esan dut onomastika, antroponimia eta toponimia sartuta dagoela. Eta gaur, zuen aurrean, beste konpromiso bat hartu nahi dugu. Eta da, Euskaltzaindiak urte luzetan egin duena, datutegietan sartuko du, eta gainera jentearen eskuetan jarriko du. Baditugu bi programa, bata da EODA, zen ere Euskal Herri oso hartzen duena korpus onomastikoa, garrantzi handikoa, eta gero Gasteizko toponimia, Gasteizko dakizuen udal termino zabala dela, eta Gasteizko toponimia aurrera tomotan ari dira, gure erronka da tomotan agertzen den hori, lehen esan dudan bezalaxe, jentearen erabiltzailearen eskura jartzea. Fonetika eta fonologiaren aldetik behar bada, hor baditugu oraindik pausu batzuk emateko premia, behar bada kontu delikatua da, horretan horrenbesteko konpromisurik ez nuke hartuko, baina bai esango nuke gogoan dugula. Baina bada horrekin batera, kodeketarekin batera, bestelako konpromisua, Euskaltzaindiarena. Eta da, kodeketa hori zabaltzea, zabalkundea. Garai batean, gure arauak eta gure kontuak agertzen ziren, eta agertzen dira, egun ere, euskara agerkarian. Guk aldizkaririk ez daukagu agerkaria baino. Eta zeraitik, Euskaltzaindiaren lana, azken baten alde batetik izan daiteke ikerketa lana, baina gero horretaz aparte da hemengo bizitza, akademia baten bizitzari buruzko lana eta testigantzak, aktak eta abar hor agertzen dira. Beraz, agerkaria alboan utzi gabe, argi daukagu webgune dela behar bada gure lan tresnarik indartsuena, atzo ikusi genuen, sare sozialetan, azkeneko 2 urtetan, nik esango nuke ehundoko aleginak egiten ari garela, gurea zabaltzeko, eta hirugarrena, hor ere konpromiso hartzen dut, zuetariko batzuk, eta gainera hemen entzundu izan dugu, fundeu antzeko zerbait eskatu diote Euskaltzaindiari. Euskaltzaindiak badu olako gauza bat, baina hori bizkortu, areagotu eta gizarteratuago jarri behar dugu. Horren izena da, Jagonet, eta uste dut hori izan dudanean, Pascual Rekaldek gora begira jarri dela. Beraz, hoiek baditugu gogoan, hoiek baditugu obrak mintzo horretan. Implementazioaren ikuspegitik, hauen teoriaren arabera, nire ustez lortu beharko genuke, eta hala esaten dut, eta gure aldetik gauzak argi daude, zuen aldetik, batez bere erantzukizun politikoak dituzuen aldetik, bada hor zea batzuk komentatzeko, gure aldetik esate bateako onomastika eta toponimian lurralde, euskararen lurralde desberdinetan, zinezko konpromisoa daukazuela lan egiteko, egia da eskabide asko egiten zaiola Euskaltzaindiari, baina egia da baita ere Euskaltzaindia, baldin eta euskararen aholkuen maila ofiziala baldin bada, horri erantzun bat eman behar diola. Nik esango nuke beste bide batetik, eta lehen rebindikatu dudan moduan lexikografia espezializatua, nik uste dut hobeto austartu inberko dendukela lexikografia espezializatua eta terminologiaren mundua, desberdina baitira, eta neurri batean batera datozenak, baina nire ustez guztion onerako izango litzateke. Badira beste aukera batzuk, baita ere implementazioaren ikuspegitik, ala nola esate bateako, egin genuen aiztegi juridiko parlamentarioen ikuspegitik, hau da, espada posible, antolakuntza juridiko Euskal Herriaren antolakuntza juridiko administratiboa anitza baita, espada posible bide horretatik, egin dezagun guztiontzat erkide den erakunde baten bidez. Inori
hain zuzen ere, ezer inolako kalterik egin gabe eta inor beheratu gabe. Guztio bai gara, partaide eta guztio bai dugu, hizkuntza bera eta hizkuntza horren aintzinamenduan implikatuta gauden neurrian. Elaborazioaren ikuspegitik, bai, euskara batua egiten ari gara, hiztegiak egiten ditugu, behar bada gramatikak egiten ditugu, bestelakoak egiten ditugu, baina non geratzen da estilistika, non geratzen da pragmatika, non geratzen da diskursoa. Hemen ere, gauza batzuk entzun dira horri buruz. Behar bada hor akademia sartzea ez dakit noraino izan daiteken, bere garaian Pello Esnali esker bi argitalpen egin genituen, batez bere estrategia diskursibo horren inguruan, hor araua baino nik uste gauza beste budu batean daudela. Prosa eredu eskatzen zaigu, eta guk esaten dugu, prosa eredu hori sortzeko eta sartzeko behar dugu lehenago beste osagai batzuk izatea. Eta prosa eredu horretara iritsiko gara, baina prosa eredu hori bakotxak bere aldetik egiten baldin badu ere hor dago mundua. Zer egin dugu? Atzoa aurkeztu genuena, Euskara Batuaren Eskuliburua. Eta zer da Euskara Batuaren Eskuliburua? Arau gehiago ez. Dira 50 urtetan euskaltzaindiak bildu duen korpus hori arau, gomendio, irizpen, onespen eta abar modu didaktiko eta erakargarri batean jendearen eskuetan jartzea. Zalantza baitira gizartean eta normala da, premia komunikatiboa gero eta handiago dira, zabalagoa dira, inguruan ditugun bi hizkuntzak, gaztelania eta frantsesa oso, zer hori, hizkuntza handiak eta indartsuak dira. Horrelako problemarik ez daukatena, baina guk horrelako problemak ditugu eta horri akademia berari dagokion neurrian erantzun bat eman behar dio, eta erantzun, nire ustez, egokia. Beste gauza bada, gu bintzet aleginak ingo ditugu, lortuko dugun ja beste historia bada. Beraz, nik uste, bide horretatik, eta korpusari egin izan baldin badut ere, argi esan behar dut, estatusa inondik ere ez dugula ez baztertu, ez ahaztu, bestea beste, urtarrilean, Iruñan izango dugulako aukera, egun bat eta erdiz estatusari buruz jarduteko euskaltzaindiaren eskutik. Eta pentsatzen dugu gainera, beharrezkoa dela. Guk badakigu jakin akademiak hizkuntza politika egiteko kompetentziarik ez daukala estatus planning zorionez, demokrazia batean bizi garela, eta orduan hor parlamentuak eta abar badaukate horretarako ahalmena eta abar. Baina guk nahi duguna izan, behar bada Euskal Herri osoan eta Euskararen lurralde guztietan eta hor dauden euskalgintzaren eraginekin bat egitea eta batez bere foroa, batez bere jardunaldiak, batez ere argitalpenak, batez ere euskaltzaindia erakunde gisa bertakoa, hemengoekin, hangoekin, nafarrekin eta abar hitzarmen horietara iristea lan egiteko, lehen esan dudan bezalaxe, euskararen aurrerakuntzan. Etorkizuna. Nik uste gutxi gora bera, zirriborratu egin dudala, zer dugun etorkizun. Beste historia bat da, etorkizun horretara nola lan egin behar dugun. Nik uste gehienok badakizuela, eta ez dakitenak, behar bada eta gaur lehenengo zentzuten dutenak, guk betidanik izan dugu batzorde, zerbitzu eta lantalde horiekin batera, azkeneko 8, nik esango nuke, zuzendaritza, azkeneko zuzendaritzetan, biru zuzendaritzetan, guk aldeztu izan duguna, izan da egitasmo propioak egitea. Eta hala esango dut, egitasmo propioak, eta esango nuke euskararen lurralde guztiak hartzen dituztenak. Egitasmo propioak uste dugulako euskararen lurraldeak bat direla, Euskal Herria izena erabiliko dut, eta programa hoien bitartez eta egitasmo propio hoien bitartez lortzen dugula eremu osorako hain zuzen bere emaitza esanguratsuak eta garrantzitsuak. Ez ditut aipatuko, atlas aipatu dut lehen, beste bat aipatu dezakedana da Euskararen historia soziala, eta besterik ez dut aipatuko, ze bestelan programa horietan dabiltzanak esango diate, ez duzu aipatu gure programa, bale? Beraz, lanean ari gara. Lanean,
eta jakina, lanean molde berri horretan ari garela, gure ustez, lan hori abiarazteko irizpide batzuk jarri ditugula, eta irizpide horiek, lehengo gunean ere, esan nuen, gaur modu laburren esango dut, batetik, euskararen lurraldetasuna guretzat uka ezina da, nazioartekotasuna eta diaspora barne, bigarrena, zerbitzua ematea, eta zerbitzua ematea ulertzen dugu modu horretan, gauzak errastuz edo jentearen eskutan edo eskura jarriz, lana gizarteratu beharra daukagula, eta ari gara, euskaltzaindiaren erreferentzialtasuna ez dugula galdu behar, eta hau ondo ulertu dezagun guztiok, erreferentzialtasuna esaten dudanean ez naiz ari prodomo, hau da, euskaltzaindia goraltzeko bakarrik, ez, ulertzen espaldin badugu euskaltzaindia guztiok, euskaldun guztiok, gure buruari eman diogun erakundea dela, jai daukagu eta guztion artean egiten espaldin badugu, nor dagoen zuzendaritzan edo nor den euskaltzain osoa gora bera, berdintzait, baina erakunde honek 100 urte bete ditu, erakunde honek erakundetzearen aldetik, euskara bera erakundetzearen aldetik aldi gozoagok, aldi latzagoa pasatu ditu, baina guztion erakundea izan behar da. Lanaren zientifikotasuna dudarik gabe, hala egiten dugulako. Akademikotasuna, zergaitik, hain zuzen ere, denbora aurrera doalako, aldiak desberdinak izaten direlako, eta behar bada euskaltzaindiaren estatutuak edo euskaltzaindiaren barne funtzionamiento ezin daitek izan, orain 50 urte zen modukoa. Eta horretan ere gogo eta puntua daukagu, eta nik uste emaitzak ikusteko modua izango dugula luze baino lehen. Eta ikusgarritasuna. Ikusgarritasuna, eta hor ari gara, batez ere, jenteak ezagutu desan zer egiten dugun, eta importantena, zertarako egiten dugun. Beraz, hitz bitan esateko. Guk zer nahi dugu, eta gu diot momentu honetan erantzukizunak ditugunak horretan. Nahi dugu akademia bizia, nahi dugu akademia irekia, nahi dugu akademia zerbitzu emailea, nor bere kerietan ibili beharrean lan kolektiboa egiten duena, Euskal Herriko gizarte zibila euskararen inguruan hain zuzen ere bilbatzen duena, eta horretarako erabili nahi dugu, eta argi esan dugu, hasieratik bertatik, erabili nahi dugu mendiurrena. Bukatu aintzin, irakurri nahi dizuet testu bat, orain dela 101 urte idatzi zena. Ez, 100 urte. Akademia oraindik sortu gabe zegoela. Lehengo gunean Mikel Zalbidek aipatu zuen Koldo Elizaldek, guztiok ezagutzen dugu, edo bentzeten entzuna dugu. Hona hemen Koldo Elizaldek, La lucha por el idioma, bere liburtxoan esaten zuena. Cierto que podemos y debemos depurar el idioma despojándole de sus agregados parasitarios, limpiándolo de las capas de moho producidas por el secular desuso literario. Cierto que podemos y debemos restaurar lógicamente y con sujeción al genio de la lengua los mecanismos idiomáticos, los que se hubieran perdido, y activar el brote de los gérmenes vivos que aún contenga. Pero en todo esto hay un límite prudencial que no debe traspasarse. No sea que con los agregados parasitarios arranquemos miembros propios del idioma, no sea que ciertas supuestas restauraciones nos lleven a alterar la estructura íntima del idioma o a detenerlo en el ciclo de su evolución natural. Todas estas contingencias y peligros deben movernos más y más a consagrar los elementos dispersos, a reunir los esfuerzos individuales, porque, como se ve, son ya muchos e importantes los puntos sobre los cuales debe recaer inmediatamente algún acuerdo, algún convenio, alguna inteligencia. Y supongo que en este instante,
gaur hemen gertatzen den bezalaxe, asomará a los labios de todos vosotros la palabra academia, como designativa de la institución destinada a realizar esa necesaria congregación, esa precisa coordinación de labores. Acepto la palabra, con tal de que no evoque la idea de un dormitorio de siestas de la alta burguesía intelectual, que entretiene sus ocios en poner y quitar acentitos sobre las vocales, proposiciones y en otras cosillas de la misma trascendencia. La corporación que nosotros necesitamos es cosa muy distinta de eso. Es algo cuya acción eficaz y vivificante se deje sentir desde el primer momento. Nik hori izan nahi nuen, azken baten euskaltzaindia hori nahi dugula, bizia, irekia eta herriarekin batera eta gizartearekin batera lan egiten duena. Hasieran, behar bada baten bat harritu egin da, eskerrik ez dut eman, oraintxe emango dizkizuet eskerrak. Batetik, parte hartu duzuen guztioi, euskaltzain agintariei, gaur ona etorri zareten erakunde, guztiok ezagutzen duzuelako euskaltzaindia, eta guztiok dakizuelako gurean ateak irekita daudela. Guztiok, neurri handi batean, lan egiten dugulako euskararen alde eta euskararen mesederako. Eta guztiok, nire ustez, bat gatozelako, Beñola Mikel Zaratek esan zuen, arekin hau da, dakigunetik ez dakigunera goazela. Nik hori bihurtuko nuke eta esango nuke, hain zuzen ere, Beñolako diglosiatik gaurko euskararen gobernantzara joan behar dugula. Hasi naiz, obrak mintzo eskatzen. Bukatzen dut, obrak mintzo berriro ere eskatzen. Eta obrak mintzo hori gauzatzeko, hain zuzen ere, orain dela 100 urte, asmatu zen lelo berbera gogorarazten, ekin eta jarrai. Eta bukatu baino lehenago, hor goian dauden interpretei eskerrak ematen. Zuek ere bai, ekin eta jarrai. Mila esker. Antolakuntzatik esaten dute, eten txiki bat egingo dugula, eta gero bueltatuko garaia Euskara Batuaren adierazpena sinatzeko. Notario batek sinatu behar ditu zerbait. Kafe bana eskainiko du kanpoan, eta 11:30 ja hasiko da azken ekitaldia.
Egunon. Euskara batuaren adierazpena. Arantzazutik mundu zabalera. Euskaltzaindiaren sorreratik 100 urte eta Arantzazuko biltzaretik 50 igaro direnean, Euskaltzaindiak honako adierazpen hau aurkeztu nahi dio euskal gizarteari. Euskara batuaren inguruan eragile publiko zein pribatuek berresteko eta azpimarratzeko euskara batuaren garrantzia eta horrekin batera orain arteko ibilbidea eta etorkizuneko erronkak. Hartara bat. Euskaltzaindiak berresten ditu bere sorrera bultzatu zuten printzipioak eta aldi berean euskara batuaren jatorrian daudenak. Euskaltzaindi sortu berri hura lehen ordutik hasi zen batasunaz arduratzen. Aurretik, idazleek ere euskaldunen arteko euskara bateratuaren beharra somatua zuten eta norberen neurrian eta moldean erantzuna ematen saiatua zen. Euskaltzaindiaren sortarauetan, ageri da jada euskararen batasuna izesiz euskaldun guztiak idatzi irakurketan erabiltzekoa. Ondoko ibilbidean zehar, auziaren inguruan egin diren saiaketa, inkesta, proposamen, txosten edo ikerketak eta antolatu diren biltzarrak ez dira alferrikakoak izan. Naiz eta 1978 arte ez zuten gailurra jo. Alegia, Arantzazun, euskara batasunere bidean jarri eta handik 10 urtera Bergaran berretsi arte. 2. Euskaltzaindia partaide izan da 20. mendearen 50ko eta 60ko hamarkadetan euskalaritzan eta euskalgintzan nagusitzen ari ziren hizkuntza planteamentu berrietan. Belaunaldi berriek euskararen biziberritzea eta batasuna ezinbestekotzat joak zeuzkaten. Batasunaren bidez euskara gizarte berrira egokitzeko irakaskuntzan, hedabideetan, kulturgintzan eta geroago administrazioan. Arantzazun, Bilbon, Eibarren, Baionan, Ermuan, eta beste leku askotan elkarrekin lanean aritzeko eskaintzak eta proposamenak egin ziren, eta haiek baliatzen jakin zuen Euskaltzaindiak Arantzazun. Eta ondoren, euskalgintzarekin eskuz esku egin zuen bidea, eta halaxe eraman gidaritza, etenik eta pitzadurarik gabe. 3. Euskaltzaindiak aho betean aitortzen du prozesu honetan parte hartu duten hainbaten lana, norbanako talde edo erakunde izan. Horiek ahalbidetu baitute beren ekarpenekin euskara batua moldatzea, aniztasunaren eta adostasunaren ikuspegitik. Aitortu ez ezik omenaldia ere egin nahi die bidegile horiei Euskaltzaindiak. Eta baieztatzen du, euskara batuak, euskaldun bakoitzaren errealitate linguistiko eta kultural berezietatik abiatuta, zinezko elkargune emankorra ekarri duela. Euskaraz, jatorri zein ikasbidez, ari diren guztientzat. Arro dago Euskaltzaindia horretaz. Begien bistakoa baita, Euskal Herriak eta herritarrek izan dutela ibilbide ausart eta oparo honetan protagonismorik erabatekoena. 4. Euskaltzaindiak omendu nahi ditu, euskara batuaren gune hori hainbeste ilusio, lan eta nekeri esker osatu eta osotu duten guztiak. Hortxe dira besteak beste, beraien buru euskalduna euskara batuaren bidez alfabetatu dutenak. Edota, euskararen mundura ikasiaren bidez etorri diren hiztun berriak. Abia buru euskara batua duten euskaldunak, euskararen demografia berrian gero eta ugariago izango direnak bestalde. Batzuek eta besteek euskara batua lanabez aproposa dute beren eguneroko zereginetan. Izan ere, euskara batua lurraldean lurraldeko izateaz gainera gizartearena ere bada. Leku eta funtzio askotarikoa, hiztunen aho mietan eta idatzietan bizirik dagoena. 5. Euskaltzaindiak dei egiten die belaunaldi berriei.
euskara batua arrotza barik bere-berea izan dezaten, eta beraien adierazpideetan erabil dezaten, belaunaldi bakoitzak duen eite eta tankera propioarekin. Guztion artean bultzatu behar dugu euskara batua. Gure arteko zubia izan dadin, nork berea duen euskaratik abiatuta, baina euskaldun guztion arteko estekadurak erabat bermaturik. 6. Euskaltzaindiak kezkaturik dago, azken aldian hizkuntza estandarrari buruz nabarmendu den zenbait iritzi eta jokamolderekin. Euskaltzaindiak uste du, euskaldun oso izateko modua ekarri digula euskara batuak. Euskaldunon barne lotura, hiztun guztiok errazago elkar ulertu ahal izateko zubitresna, euskaldun berrien eta zaharren arteko elkargune zabala. Eta azkenik, baina ez azken, euskararen beraren izena eta omena. Begirunea zor zaio horri. 7. Euskaltzaindiak engaiamendua adierazten dio gizarteari, ez goitik beherako ezarpenaren aldetik, ez bada pedagogiaren eta konpromisoaren aldetik, ideologia politikoetatik at. Koordinazio lanaren bidez gauzatuko du euskara batuaren sustapena eta bultzada. Koordinazio horretan ari dira Euskaltzaindia, Euskalgintza, gizarte eragileak, herri aginteak eta gainerako erakundeak. Eta eginkizun horretan aintzat hartu behar dira, euskara batuaren inguruko orain arteko erabakiak. Euskara estandar baten nondik norakoak. Izatez, aurrerantzian ere, eman beharko dira pausoak euskara batuaren alorrean euskalgintzarekin batera, hizkuntza zerbait bizia baita, etengabe aldatzen ari dena, gizarteak izan ditzakeen premiei egokitzeko asmotan. Hitz batez esateko, Euskaltzaindiak zerbitzua eman behar dio gizarteari, eta euskaldunengandik jasotzen duena euskaldunei itzuli, beraien onura eta erabilerarako. 8. Euskara batuaren erabilera sozialari laguntza eman behar zaio, eta begien bistakoa da erabilera horri bidea erraztu behar zaiola. Gaur egun gero eta zabalagoa baita euskara batuaren presentzia Euskal Herriko herrialde guztietan. Horretan ere, artez uztatu behar dira Euskaltzaindiaren betiko zereginak, alegia euskara batuari buruzko formulazio linguistiko eta sustatze lana, akademiaren sortzaileek jarri zituzten Iker eta Iagon sailetan urrenez urren. Historian zehar horren adibideak ugari dira Euskaltzaindiaren eginetan, eta garai hauetan ere, hizkuntza politikaren eragile publiko zein pribatuekin ondu beharrekoak. Eta horiekin batera jokatu behar du Euskaltzaindiak euskara batuaren aldeko hizkuntza politika sendoa egiten. 9. Zeregin horietan Euskaltzaindia bere jarduna eraberritzen ari da. Gizarte moderno baten beharrei aurre egin ahal izateko, gizarte horrek euskaran berean bilatzen baitu, hizkuntza propioa duen aldetik, nortasun eta komunikazio tresna eragingarria eta egungo bizimoduari egokitua, hartarako baliagarria dena. Zeregin horietan badira bere biziko arloak euskara batuaren edapenerako. Hala nola, irakaskuntza eta herri administrazioa, euskara ofiziala izatearekin batera. Horiek guztiak ekarri diote euskarari egoera berria, eta horien bitartez egin du bidea euskarak digitalizazio mundura, ezinbestekoa data ingurune digitala Euskaltzaindiaren zereginetan. Euskararen estandarizazioa eta erabilera soziala xede eta helmuga baititu euskararen akademiak. 10 eta azkena. 100 urte joanak dira, Euskaltzaindi sortu berriak euskararen bateratze saioari ekin zionetik. 50 urte berriz, Arantzazuko biltzarra egin zenetik. Euskara batuak euskaldunen egin ahalak tartean direla, eremu berriak irabazi ditu euskararentzat eta euskal kulturarentzat. Hala ere, oraindik badira irabazi beharrekoak. Zeregin horretarako, tresna paregabea dela erakutsi du euskara batuak,
eta bere aintzinamenduan jarraitu behar dugu guztiok. Hurrengo 50 urteetan ere bada motiborik euskara batua indartzen saiatzeko. Lanabez baliagarria da berau, aldian behar izan ditzakeen egokitzapenez, hiztunen arteko hainbat jarduera errazteko eta bermatzeko. Batez ere, idatzizko jardunean eta mintzaera jaso formalean, erreferente argi eta noranahikoa eskuratzeko. Hurrengo belaunaldien eskuetan jarri behar dugu ondare hori. Etxetik eta lagun artetik euskaldun direnei beren hizkuntza gaitasuna osatzeko eta aberasteko bidea emango diegu horrela. Eta etxetik ez dakitenei euskaldun askoren esparrura erakartzeko aukera eskainiko. Belaunaldi berri horiei dagokie, eskuratu dieguna osatu, hobetu eta hurrengoei transmititzea. Horixe da bidea, euskarari desio diogun etorkizuna bermatzeko. Zalantzarik gabe, bermatze horretan guztiok behar dugu partaide izan, eta lehenik euskaltzaindiak. Pixkat, ekitaldia nola izango den, elkarte erakundeak deituak izango dira, hor mai badago, hor bakoitzak bere atxikimendua adierazteko. Hemen sinatuala, sinatzaileak hemen geratuko dira, joango zarete gelditzen, hemen talde argazkia egingo dugu bukaeran, eta beste talde argazki bat egingo dugu basilikaren aurre aldean. Han oholtza bat prestago, eta beraz, han egingo dugu bai sinatzaileak, euskaltzainak eta ekitaldi honetara hurreratu diren guztiekin egingo dugu argazkia, behar bada hori da lehen ikusi dugu hasieran 78ko argazki bat, ea 50 urte barru ez dakit argazkirik izango den, behar bada gogoratuko dena. Bueno, hemen protagonista batez ere elkarte eta erakundeak dira, eta bakarrik azalpen txiki bat hor non izenpetuko den hain zuzen ere Euskara Batuaren adierazpen hau. Hor mai bat ikusten duzue, mai hori da hain zuzen ere aita Luis Villasantek erabiltzen zuen maietako bat. Horrexegatik dago hor, aita Luis Villasante, dakizuen bezala, ez bakarrik frantziskotarra, baita ere euskaltzen burua izan baitzen. Beraz, berak erabilitako maietako bat dagoazue hor, eta horren gainean izenpetuko dute elkarte eta erakundek. Horrezaz gainera, hor dago irudi bat. Irudi hori da Oteizaren misterioa. Eta Oteizaren misterioa da hain zuzen ere Oteizak frantziskotarrei emana, Vitoriano Gandiagak hala eskatuta. Dakizuen bezala Vitoriano Gandiaga ere euskaltzain urgazlea izan baitzen frantziskotarra izateaz gainera. Beraz, hor lotu nahi dira, alde batetik frantziskotarrak, Oteiza, Gandiaga, aita Luis Villasante, iragana eta etorkizuna adierazpen honekin batera lotu nahi direnak. Deituko ditu beraz, elkartetako ordezkariak, alfabetikoki eta gero herri erakundeak. Alfabetatze euskaldutze koordinakundearen izenean izenpetuko du Mertxe Mujikak koordinatzaile nagusiak. IKA euskaltegien izenean izenpetuko du Jose Miguel Requerok IKako koordinatzaileak. Puntueus fundazioaren izenean izenpetuko du Josu Balinok zuzendariak.
Soziolinguistika klusterraren izenean izenpetuko du Imanol Larreak zuzendariak. Euskal Idazleen Elkartearen izenean izenpetuko du Garbine Ubedak lehendakariak. Euskal Itzultzaile, Zuzentzaile eta Interpreteen Elkartearen izenean izenpetuko du Idoia Gileneak lehendakariak. Euskal Editoren Elkartearen izenean izenpetuko du Peio Elzaburuk lehendakari ordeak. Euskal Kultur Erakundearen izenean izenpetuko du Pantxoa Etxegoienek zuzendariak. Elkar Fundazioaren izenean izenpetuko du Jose Mari Sorsek lehendakariak. Gerediaga Elkartearen izenean Nerea Mujika lehendakariak. Euskararen Gizarte Erakundeen Kontseiluaren izenean Paul Bilbauk idazkari nagusiak. Emunen izenean Olatz Olaso zuzendari nagusiak. Elujarren izenean Mai Etxebarria eta Josu Aiztiria zuzendaritzako kideak. Uzeiren izenean Jon Etxabek lehendakariak. Aurten mendeurrena ere betetzen duen elkarte bat orain, Eusko Ikaskuntzaren izenean Iñaki Dorronsorok lehendakariak. Labairu Fundazioaren izenean Adolfo Arejitak Euskaltzain osoak eta Labairu Fundazioaren zuzendariak. Euskaltzaleen topagunearen izenean Jasone Mendizabalek zuzendariak. Udako Euskal Unibertsitatearen izenean Kepa Sarrasolak zuzendariak.
Euskal Herriko ikastolen elkartearen izenean, Koldo Tellituk lehendakariak. Euskal Herriko ikasleen gurasoen elkartea Eigeren izenean, Lourdes Imaz koordinatzaileak. Kristau eskolen izenean, Mikel Ormazabal zuzendari nagusiak. Berria taldearen izenean, Beatriz Zabalondo lehendakariak. Toki komunikabideen bateragunea Tokikomen izenean, Alaiz Artolazabal zuzendariak. Mondragon Unibertsitatearen izenean, Jon Altunak errektore ordeak. Deustuko Unibertsitatearen izenean, Jose Antonio Rodríguez Ranz, Deustuko Unibertsitatearen harreman instituzionalitarako errektore ordeak. Euskal Herriko Unibertsitatearen izenean, Jon Zaratek, Euskara eta etengabeko prestakuntzaren errektore ordea. Euskal Irrati Telebistaren izenean, Maite Iturbeak zuzendari nagusiak. Jakin Fundazioaren izenean eta Euskaltzain oso den aldetik, Joan Mari Torrealdai lehendakariak. Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean, Garbine Mendizabal hizkuntza berdintasuneko zuzendariak. Bizkaiko Foru Aldundiaren izenean, Ana de Castro euskara zuzendariak. Arabako Foru Aldundiaren izenean, Joseba Pérez de Heredia euskara, kultura eta kirol zuzendariak. Nafarroako Parlamentuaren izenean, Maiorga Ramirez, Nafarroako Parlamentuko lehen idazkariak. Nafarroako Gobernuaren izenean, Ana Oio, herritarrekiko eta erakundekiko harremanetarako kontseilaria.
Eusko Jaurlaritzaren izenean Bingen Zupiria, Kultura eta Hizkuntza Politika Sailburua. Eusko Legebiltzarraren izenean Bakartxo Tejeria, Eusko Legebiltzarreko lehendakariak. Eta Euskaltzaindiaren izenean Andres Urrutiak, Euskaltzainburuak.